Belmek sortu zen 2000 urtean, beste enpresa batetik zatozten 2 pertsonek osatu zeben, eta mekanizau munduan dedikatzen da. Dekoletagia eta serie ertain luzeko mekanizauan. Bueno, 2019 urtea etortzen denean, ja iatzen da momentua jubilatzeko bazkideetako bati, eta planteatzen dozkue partaidetzan sartzia. 2019 bukaerarako itxen dugu lehenengo erosketa hori, eta erosketa hori burutzen den arte, sortzen die zalantza pila bat, eta ez du jakitzen, momentu hori iristen denean ez du jakitzen nondik hasi, eta hor sartzen da pixkat hasleen laguntza. Azten gazenien planteatzen ja, enpresan partaidetza erostia, sortzen die bilur batzuk, zailtasun batzuk eta ezjakintasun batzuk. Orduan, hor momentu hori importante izaten da, lagabiotzunak enpresia bere partetik ipintzia eta gure kasua nola izan zen, lagundu zozkuen, abal kontuekin eta beste kontu batzukin. Azkenean enpresan partaidetza hartzen da momentuan, lana jarraitzen dau praktikamente berdina izaten, eta enpresan neizta asko zautu horretik jarraitzen dau berdina izaten, baina bai sortzen diela beste ardura batzuk. Ia ardura igual zabalauak. Izan lizke datorren egoera zelako izango dan, itxen dozun gauzak ondo itxen dien, biharko gunera behiratzen dien kontutan eukitzen dozu, ardura kontua da, responsabilidade kontua izaten da, igartzen da gehixena. Aldatzen den responsabilidade hortan, niztot asko daula pertsonan arabera, segun ze pertsona responsabilidade horrek igual suposa baldutza satisfazio bat, bestatu igual presio bat, baina nire ustez penia merezi da benzio da, ikustia norbere izan likela gai, norbere buru izan likela gai, aurrera itxeko olako proiektu batekin. Gaur egunean Belmeken 5 langile ga, 4 bazkide eta langile bat, gero tarteka apoiatzen dozkuen Miguel Altunatik etortzen dien praktiketako jendiak, biharko gunera, aztertu biko da, bazkide gehiago sartu, jarraitzeko bide hontatik edo. Biharko gunera begira, eredu honek bai emuten dozku aukeria, plantillan egon aldien langileei partaidetza hori eskaintzeko, eta partaidetza horren bitxartez, gu bilatuko ginena behi da, implikazio hori haundixagoa izaten, lotura haundixagoa izaten, eta aldi berien enpresai jarraikortasun hori ematen. Hori izango zen helburu importantinetako bat.